Gauza gehiago, Euskadiko Eskolaritza txapelketa jokatu da goizean eta Floren Nazabalek irabazi du. Gaurkoarekin segarren txapela du Nafarrak. Azkena 2009 urtean lortu zuen eta. Hauze zen erronka, Pagosko 12 enbor ebakitzea. Lau kana erdikoak, beste lau ondikoak eta azken lauak 60 azbetekoa. Nazabalek 39 minutu eta 13 segundu behar izan ditu burua betetzeko. Bigarren Jose Mari Olasagastek egin du, Gipuzkoarrak minutu tardi gehiago behar izan du. Hirugarren Iazko txapelduna Iñaki Azurmendi eta Aitzol Atutxa gazteak laugarren egin du gaur arduzu.